Gaurkoa, bada, abenduak 10 giza eskubideen eguna, eta horren bueltan, aipagai aski aproposa ere badira bake prozesuak. Horren adibide bat ere berriki izan dugu, EH Bilduk, Kurdistango bake eta demokraziarako konferentzian parte hartu du asteburu honetan bertan izan da, Igor Zulaika alderdiaren nazioarteko harremanetako arduraduna eta Gasteizko legebiltzarkidea prozesu honetan sakondu nahi dugu, goiz honetan eta gurean da, Igor Zulaika bera, Bilboko estudiotan, egunon? Egunon. Istanbulen izan berri zara eta han Euskal Bake prozesuaren elementu nagusiak partekatu dituzu, nolako joezarak izan dira Istanbulen partekaturikoak? Bueno, egia esan, nahiko esperientzia berazgarria izan da, batzutan, guk bizi izan duguna kontatzen dugunean bakarrik ulertzen dugulako zeintzuk izan diren Euskal Herrian eta ikasitako eta emandako ikasgai horiek, eta egia esan partekatu dugun gauzarik garrantzitsuena izan da konpromiso politikoaren beharra. Konpromiso politikoaren beharra, jendartearekin, norbere komunidadearekin partekatzeko beharra eta nazioarteko komunidadearen babesa eskuratzeko beharra edo indarra honek ekartzen diguna. Eta egia esan oso ondo hartuak izan dira gure ekarpenak eta eztabaida bizi-biziak izan ditugu egun hauetan. Zazki, konferentzia hau ere, Kurdistango bake eta demokraziarako konferentzian kokatzen da. Zakit, bada parekatusunik honen eta Euskal Bake prozesuaren artean? Bueno, esango nuke egia esan, prozesu guztiak berdintsuak eta ezberdinak erabat direla. Eta orduan, gurean ez ziren egon alderdiek propio antolatutako konferentziak, baina aski ezagunak dira gure herrian egondako nazioarteko konferentziak, ez bakarrik Aiete eta Arnaga, baizik eta foro sozialak ere egindakoak. Eta azkenean guztiek daukate antzerakotasun bat, ekartzen ditugu gurera, kanpotik esperientziak gurean inspirazio iturri izan daitezen, eta azkenean hori da, nire mailan gurekin batera Hego Afrikako, Irlandako eta Kataluniako lagunak egon ziren, eta oso deigarria zen guztiok elkar ezagutzen genuelako, guztiok elkarrengandik ikasiak ginelako da, eta horre Declan Kearney Sinn Féineko nazio antolatzailea, eta Mohamed Bakbak elkarre ezagutzen zuten duela 25 urte izandako bilera arraro eta sekretu batetik, eta oso momentu bitxia izan zen. Horre zazki, Istanbulen izan ostean galdetu nahi dugu, une honetan ze puntutan dago Kurdistango bake prozesua? Oso momentu kritikoan dago, prozesu guztiek bezala gora berak izango ditu, eta momentu honetan gauzak ondo doaz. Gogoratuko duzuenez, ni neu egon nintzen Uztailean PKKak bere armak desegin zituen ekitaldi horretan, eta orain bertako Asamblea Nazionalak egin du komite bat, komite hori Imraliko kartzelan egon da, komite horretako 3 kide egon dira Imralin eta Abdullah Öcalanekin egon dira, eta orduan prozesuak aurrera pausoak ematen ditu, baina gabeziak dauzka prozesu guztien moduan. Abdullah Öcalanek jarraitzen du Imraliko kartzelan, eta bere askatasuna nezezidade bat da, eta bestetik behar da eskema legal bat, armak utzi eta desmobilizatzen ari diren gerrillari eta preso dauden pertsonak haien herrietara itzuli ahal izateko, eta hor daukate momentu honetan urgentzia handia. Hor zehazki, Öcalanen askatasunak beste abiadura bat alkoholioke eman bake prozesu honi? Bai, eta ez da bakarrik beste abiadura bat, azkenean Abdullah Öcalan da kurdoen buruzagia, haiek horrela hautatua. Kartzelan daukate, isolamenduan, oso baldintza gogorretan, eta bera baldin bada prozesuaren buru, berak izan behar du aukera alik eta jende gehienekin hitz egiteko, akademikoekin, politikariekin, herritarrekin, eta horrek emango lioke ez bakarrik abiadura, baizik eta sendotasuna prozesuari, eta hori izan da gure mezuaren muinetako bat. Herriaren babesa lortu behar baldin bada, Abdullah Öcalanek izan behar duela aukera, herriarekin egon eta eztabaidatzeko, eta konbentzitzeko, eta pedagogia egiteko, eta bere ikuspuntua ere erkatu alizateko herriarekin. Horre, prozesu honetan ere zalantzan dietako bat izan da, ea Turkiako gobernuak negoziatuko ote zuen, ezakit parte hartzea behintzat, oso publikoa behintzat ez da, egiari zor. Zu Istanbulen izan zarela honen berririk baduzu?
Bueno, hasieran azaltzen duen bezala, bake prozesuen artean badira ezberdintasun eta parekotasun handiak, eta bada parekotasun bat gure prozesuarekin, eta Turkiako estatua eta Turkiako gobernua bi gauza ezberdin dira, guk ondo dakigun bezala, eta kasu honetan prozesua estatuarekin ari dira egiten, eta gobernuak oraindik ez du argiki adierazi sartuko den prozesuan edo ez. AKP alderdiko ordezkariak bai, badabiltza komite horretan parte hartzen, eta AKPko kide bat egonda Abdullah Öcalanekin, baina gobernuak oraindik ez du konpromisorik hartu, eta garrantzitsua litzateke, aipatzen genituen legeak onartu alizateko eta aurrera pausoak eman alizateko. Horre zehazki, halako prozesuetan, bake prozesuetan asko aipatzen den hitz teknikoetako bat ere izaten da, nazioarteko komunitatearen babesa, ezakit, nahi dugu, honen bueltako azalpen bat jaso, hau zer da, nazioarteko ordezkari ezberdinek parte hartzen dute prozesu hauetan, beraien izen ona izaten da prozesuaren bideragarritasunerako berme? Nazioarteko parte hartzeak oso modu ezberdinak hartu ditzake. Alde batetik badaude fasilitatzaileak, mediatzaileak, badaude babesleak, eta orduan pertsona edo nazioarteko komunitateko agente bakoitzak rol ezberdinak izan ditzake. Eta momentu bakoitzean, rol horiek erabilgarriak izan aldira. Kasu batzuetan, negoziaketetan bertan, mediatzaileek jokatu dezaketen papera blokeoak ekidin eta aurrera egingo dela bermatzeko, fasilitatzaileak lagundu dezaketa elkarrizketak gertatu daitezen, eta babesleak eta bestelako figura horiek egin dezaketena da, babestu efektibamente, eta lagundu prozesuan, esan dezagun. Gurean Angela Davis izan genuen. Angela Davisek ez zuen mediazio edo fasilitazio lanik egin, baina gure prozesuari babesa adierazi zion, Arnaldo Otegi bizitatzen saiatu zen Logroñon zegoenean, gu orain, gure kide bat, Josu Estarrona nirekin egondakoa, Diyarbakirretik bueltan dago, precisamente egondelako bertan, Diyarbakirren kurduekin, mugimendu kurduarekin, partekatzen gure babesa, gure esperientzia, eta horrek ere maila batean pedagogia egiteko ere balio izaten duela. Eta orduan, nazioarteko komunitateak ze paper jokatu, oso paper ezberdinak, eta momentu bakoitzean, beharrezkoak diren ekarpenak egiten. Berriki izan zinen ere, Kolonbian, igaro dira bertan 10 urte, gobernu eta Farken artean sinadura ekitaldia burutu zela. Nola eraldatu da, zure ikuspuntutik, herrialdeko testu inguru politiko arduz geroztik? Egia esan, Kolonbian egon nintzen, eta gaur nirekin daukat kolonbiar lagun bat, eta gauzak asko aldatu dira. Pentsa ezina zen duela 10 urte eskerreko gobernu bat egongo zela Kolonbian, baina egia da ere bake akordioa betetzeko oraindik pausua asko falta direla, eta badagoela zor bat sinatutako akordio horrekin. Baldintzak ez dira errezak, hauteskundeak daude datorren uda berri osoan, legislatiboak eta presidentzialak, eta egoera komplikatua da, baina aldi berean itxaropentsua Iban Zepedaren hautagaitza daukagu, beste hautagai batzuk ere badaude, eta hor aurrera pauso gehiago emateko aukera antzematen da.